badira 4 pertsona Riojan. Seguro! Vamos a cantarle. Guzti hau jaio zen, pasaden udaran edo deitu ziguten egoitzatik komentatzen COVID zela zeudazela banatuta pixu desberdinetan egoiliarrak eta orduan zekaten psikomotrizitateen materiala edo beharretan zegoazela, ez zekatela nahikorik. Ze azkenian banatu ziren pisu ezberdinetan eta holan zegoen egoera eta eskatu ziguten IMH-ko hoi ia posible izango zen mekanizatzea. Pieza batzuk beraientzako, enkajable batzuk, edo ezekaten oso argi ze motatako piezak nahi zituzten, baina guk zertan lagundu genuen. Eta hortik jaio zen proiektu bat, IMH dago sartuta Baloreak 4.0 programa batean, eta programa, Eusko Jaurlaritzak bultzatutako programa honetan saiatzen garena da ikasleak euren ikaste gaitasunak lortzeaz gain oinarrizko baloreak lantzea eskola ingurunean. Programa hori eta ikasenpresa programa dela enpresaren sorkuntzaren programa bat, Eusko Jaurlaritzak bultzatuta, elkartu genituen eta egin genuen proiektu hau. Eta proiektu honetan, gure ikasleek egin dutena da enpresa simulazio bat egin gelan eta euren bezeroari pieza horiek eskaini. Orduan izan da, oso disiplina desberdinak parte hartu dute. Mekanizatuko irakasleek diseinatu dituzte piezak, ikasleek mekanizatu dituzte, aldi berean izan dituzte formakuntza ekintza ezberdinak, etorri izan dira egoitzakoak, euren bezeroaren perfila ezagutarazteraz, ezaugarri dituzten 3. adineko personak. Guzti horren elkarlanean eta museoaren parte hartze, oinarrizko parte hartzarekin, ze ikusten genuen azkenian behar genuela zubi bat IMH-ren eta egoitzaren artean eta kolaborazio hori beharekin topatu dugu museoan, sortu dugu proiektutxo hau. Eta nahiko genukena da, gero feedback bat izatea, zelan bizi izan duten egoitzan prozesu guzti hau, eta herriari irekitzea eta zergaitik ez beste ikastetxe batzuekin elkarlanean datorren urterako bide honetan jarraitzea. Aimar da Angelea, IMH-ko ikasleak, eta aurten aurkezten digute proiektu bat egiteko, jende nagusitzantako diela pieza batzuk eta bere tokian sartzeko. Esan ziguten eta azkenean pentsatu genuen ideia hona zela, jende nagusia eta gaztiak elkartzea eta beraiek ere honan lantzeko bere indara eta bere burua ere. Asko gustau zaitela darago. Bai, gaur ze gustau zaizu hemen IMH-en da museua ikustetik. Dana? Eta gaztia egiten duten lana ze? Baina, nahi zego. Orduan esperientzia politxa, gaurko eguna politxa.